Venga, bost, lau, hiru. Bosgarren konbidatu izan naiz ni, azken ikasturte honetakoa, eta otsailaren bukaera aldera eta martxoa izan da nire garaia, ezta? Hitzaren eskolati deitu zidatenean, pentsatu, bueno, bersogintza da nire oinarria eta bersogintza nagusiki hitza da. Eta egia esan, gustoa eman ditut, 20 ordu hauek. Bersogintzatik abiatu gara, baina beste sormen arloak harrapatu ditugu. Komikiak, edo marrazki bizidunak, edo kantagintza, edo literatura, bide lagun izan ditugu, bersotatik abiatuta beti ere. Eta egia esan, saiatu naiz, sormen aldetik nola kodifikatu litezken hitzak azaltzen. Alegia, arrakasta komunikatibo izateko, ze baliabide poetiko, ze baliabide erretoriko erabili izan diren, erabili ohi ditugun, eta horiek nola manejatzen diren, ez da? Gustu egon naiz taldearekin, oso lan talde, esango nuke zintzoa eta azkarra izan du dela. Orain arteko ikastaroetan, segurazki, arbelaurrian ideiak proposatu eta azkarren eta argien erantzuten zuten talde horietako bat.